Lehentasunak Eusko Alderdi Jeltzaleari galdetu behar zaiola zergaitik lehentasuna den dirua bidaltzea Iberdrolari, Petronorri edo abiadura handiko treneko subkontratei. Gure lehentasunak dira jendea, hemengo jendea, herritarrak, gazteak errenta ezin dutenak ordaindu, eta estatuko errentarik altuenak ordaindu behar dituztenak, Getxon bizi diren gazteak, Donostin bizi diren gazteak, familia bat osatu nahi dutenak eta ezin dutenak, nola hauei lagundu, nola pertsona nagusiei lagundu, beste alderdi batzuk, eskuineko alderdiek, eskuineko lehentasunak dituzte, amaitu zen aurreko zikloa, nola bipartidismo turnistaren zikloa, non alderdi sozialistak edo alderdi popularrak Eusko Alderdi Jeltzalearekin edo Kataluniako konvergentziarekin gobernatzen zuten, euren politikak aplikatuz, eta gaur egun bako gobernantza sistema baten gaude, sozio desberdinak gaude eta adostasunetara iritsi behar gara.